Kaixo eta ongi etorri Jakidunera. Gaurko bideoan polinomio bat irudikatuko dugu. Polinomioa izango da hau, laugarren mailako polinomio bat. Polinomio bat irudikatzeko nahikoa izango da maximo eta minimoak kalkulatzea, horretarako lehenengo deribatua berdin 0, gogoratu gorakorra izango da lehenengo deribatua handiago 0 denean, eta berakorra izango da lehenengo deribatua txikiago 0 denean. Eta gero ebaki puntuak kalkulatuko ditugu. Iza berdin 0 beti kalkula dezakegu, i berdin 0 bakarrik zehatzak direnean, edo bigarren mailako ekuazioa direnean, edo posiblea direnean eskuz egiteko. Orduan, lehenengo urratsa izango da deribatua egitea. Lau iza beriru minus lau iza, eta berdin 0. Hemen faktor komun egingo dugu lau izarekin, edo behintzat izarekin, eta geratuko da iza berbiken bat. Berdin 0 egitean, edo iza da 0, edo iza berbiken bat da 0, eta orduan iza errokarratu bat, plus minus bat. 3 puntu dauzkagu. Orain, zuzenean irudikatuko dugu, oditugu, hirurak, eta kalkulatuko dugu tarte hauetan ze gertatzen den maldarekin. Hau da, ordezkatuko dugu adibidez bi lehenengo deribatuan eta ikusiko dugu ze gertatuko den. Birekin bi beriru zortzi bider lau hogeita hamabi minus bi bider lau zortzi, orduan positiboa izango da. Hemen erdi batekin, erdi bat sartzean hemen geratzen da negatibo, eta orduan batean minimo bat egongo da. Gauza bera egiten badugu minus erdi batekin hemen bakoitia direnez, geratzen da justu kontrakoa eta zeroan maximo bat dago. Minus bian kalkulatzean minus bi beriru minus zortzi bider lau minus hogeita hamabi, eta hemen minus bi bider minus lau plus zortzi, eta geratzen da negatibo. Eta orduan minus batean minimo bat egongo da. Kalkulatu behar ditugu puntuak. Horretarako, I kalkulatu behar dugu. I da F de iza. Orduan, minus batean, minus bat, ber lau, bat, minus bat, ber bi bat, eta geratzen da bat, ken bi, minus bat. Gauza bera gertatuko da beste minimoarekin. Bat egitean, ber lau eta ber bi geratzen da bat, eta orduan minus bat, I berdina. Eta zeroan, funtzio hau ematen da 0, eta izango da gure maksimoa. Orain ebaki puntuak kalkulatu behar ditugu. Iza 0 denean kalkulatuta daukago ja, maksimoa delako. Kalkulatuko dugu orain, funtzio hori berdin 0 denean. Horretarako berriro faktor komun egingo dugu, geratzen da iza berbi ken bi, berdin 0, puntu bat izango da 0, 0, iza berbi 0 denean, eta bestea izango da errokarratua, plus minus, errokarratua erro bi. Hori da, bat koma lau, lau koma bost, ia. Orduan, puntu hauek, parkatu, izango dira erro bi eta I 0, eta minus erro bi eta 0. Eta bost puntu hauekin irudikatuko dugu. Egingo dugu eskala handitxoa, puntuak dira minus batetik edo minus bat koma lautik bat koma laura, orduan eskala handitxoa egingo dugu, bat koma lau hori erro bi hemendik egongo da, bai? Eta hemen gauza bera, minus erro bi horrekin, bai? Puntu horiek dira hauek, maksimo bat daukagu zeroan, eta hemen batean eta minus batean egongo dira minimoak. Orain, puntuak lotu kurbadurarekin. Eta luzatu adarrak. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu Jakindun.